Eguerdio, Kristau fededunok, gure fedea bizkortu nahi dugu Jesusen hitzean. Evangelioa gizartera eramateko enkargua eman zitzaigun atzo, 9 urren honetan. Jainkoak bere bihotzaren arabera eraiki nahi du mundu berria, eta nahi horren zerbitzari gara fededunok. Baina nola egiten da berri onaren ereite hori? Askotan bitarteko harrigarriak behar izaten ditugu, baina jainkoak beste bideak dauzka. Bokazioa eguneroko zereginetan esaten zaigu gau. Mariari begira ikastezagun eguneroko bizitza erreinuaren zerbitzura jartzen. Fedean bat eginik kanta dezagun zutik garrita. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Egunerako bizitza eta konpromisoa pozten dizkigun jauna, bego zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, ospakizunaren hasieran, utzi dezagun gure egunerako bizitza jaunaren errukiaren eskutan. Jesus jauna, geure bizitza askatzena eta pozten diguzuna. Erruki jauna, Jesus jauna, Nazaretako sukaldean sumeki bizi izan zinena. Kristo erruki, Jesus jauna, betietan nonaitan gurekin zaituguna. Erruki jauna, dakigula jainko guztiz ahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik,
eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aitza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Aitza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Añaundi eta eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatua zu, eskerrak zuri. Aitza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko baita ahal guztiduna, gorespen zuri. Aitza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuk entzen duzu mondoko pekatua, erruki jauna. Aitza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argita. Aitza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, herriak ilunpeetatik berri onaren argitara erakarri nahi dituzu. Emaguzu zure ahalmenez, sendo irautea fedean eta evangelioaren itxaropenean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eguneroko bizitzan, Jesusen segizioa bizitzea dugu betekizun. Eta horrek esan nahiko du, gure eguneroko gurutzea eta zama geure gain hartu beharko dugula. Hala esaten digu San Pablo apostoluak. San Pablo apostoluak Tesalonikarrei egindako bigarren gutunetik. Senideok, ondo dakizue nola jokatu behar duzuen, guk bezala egiteko. Ez ginen zuen artean zabarkerian bizi izan, ez genuen inoren kontura ogia jan. Aitzitik, gau eta egun lanean nekatu ginen, zuetako inorentzat zama ez izatearren. Bagenuen zuen kontura bizitzeko eskubidea, baina lan egin nahi izan genuen zuei jarraibide emateko.
Zuekin egon ginenean arau hau eman genizuen. Lanik egin nahi ez duenak ez dezala jan. Zeren jakin baitugu zuetako batzuk zabarkerian bizi direla, ezer egin gabe, ikusmiran zeregintxu. Horrelakoei, Jesu Kristo jaunaren izenean agintzen eta erregutzen diegu. Bakean lan eginez, irabaz dezatela beren ogia. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. bizia zaintzen digu jaunak, hark zaintzen gai gauak eta egunak. Bizia zaintzen digut baunak, hark zaintzen gauak ta egunak. Etxea jaunak eraikitzen ez badu, alferrikari dira etxegileak. Iria jaunak zaintzen ez badu, alferri daude erne irizainak. Bizia zaintzen digut baunak, hark zaintzen gauak ta egunak. Alferrik duzue goizean goiz jaiki, eta berandu oberatzea. Nekearen neke zogia irabaztea. Bere adiskidei lotan daudena, ematen die jauna. Bizia zaintzen digut baunak, hark zaintzen gauak ta egunak. Eguneroko bizitzan, Jesusen segizioa bizitzea dugu betekizun. Eta horrek esan nahi du eguneroko gurutzea eta zama geure gain hartu beharko dugula. Zutitu eta prest gaitezen Jesusen hitz hori entzuteko, aleluia abestuz. Denok aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia.
Jesu Kristoren evangelioa, San Markosen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek jendeari eta ikasleei den egin eta esan zien. Nire ondoren etorri nahi duenak, uko egin biezaio bere buruari, arbeza bere gurutzea eta jarrai biezat. Izan ere, bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du. Bere bizia nigatik eta berri honagatik galtzen duenak ordea, gorde egingo du. Zertarako du gizakiak mundu guztia irabaztea bizia galtzekotan? Eta zer eman dezake gizakiak bizia berriro eskuratzeko? Beraz, norbait, gizaldi desleial eta pekatari honen aurrean nitaz eta nire mezuaz lotsatzen bada, gizonaren semea ere lotsatu egingo da hartaz. Bere aitaren aintzaz beterik aingeru santuekin etorriko denean. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, Evangelioa eta bizitza elkarrekin lotzen ez baditugu, ez dugu berri ona inola ere biziko. Horrek esan nahi du gure eguneroko bizitza eta jarduera sinismenaren argiz poztu behar ditugula. Evangelioa bizitzea dugu unui bakoitzeko bokazioa. Beraz, egiten dugun guztia, evangelioa eraiteko eta bizitzeko aukera dugu. Eta gure egunerako bizitza begiratzean, lehen tresna bezala lana azaltzen da. Lana bizi ahal izateko bidea da. Baina hori baino gehiago ere bada. Lana jainkoaren erreinua eraikitzeko bitartekoa da. Beraz, gaur egun gure gizartean daukagun ikuspegia lanaren inguruan ez da onartzekoa. Lana irabazi huts bezala bizi dugu askotan, edo diru bidea, edo bizi erosotasuna lortzeko. Hor dago Paulok lehen irakurgaian eskatu digun jarrera. Ez ginen zuen artean zabarkerian bizi izan. Ez genuen inoren kontura jan geure ogia. Bakean lan egin eta beren ogia irabaz dezatela. Hori esan digu. Gizatasuna garatzea bilatu behar dugu geure lanean, beraz. Ondasunak gozatzeko dira, baina baita pobreei eta zindu iraguntzeko ere. Geure lanarekin mundu zuzenago eta gizatiarragoa egin behar dugu. Guztien mesedea bilatuz. Zapalduen duintasuna bideratuz. Jainkoak nahi dueneko mundu librea eratuz. Mariak, Magnificat abestian,
ederki kantatu zuen giza lanaren helburua. Han azaltzen da pobreen duintasuna goraldua. Han azaltzen da ondasunen pauso motza. Han azaltzen da jainkoak nolako mundua nahi duen. Ospa dezagun jaunaren maitasun doaina. Har dezagun erreinuaren lanerako behar dugun espiritua eta maitasunean bizitzeko behar dugun janaria. Zutiturik, senideok, eskariak egiteko garaia da. Mariak babes dezala gure otoitza, kanta dezagun. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Munduko fededun guztien alde, beren eguneroko lanean jainkoaren erreinua zerbitza dezaten maitasun jardueraz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Gure herriko langileen alde, eguneroko lana gizatasun iturri bihur dezaten, irabazi interesatuen morrontzan erori gabe. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Sufritzen ari diren guztien alde, beren eguneroko lana gaixoaldia dutenen alde, Jesusen segizioan ari direla oharturik poztu daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Amaren bederatzi urrenean hemen bildu garen onalde. Egunerokotasuna duintasunez jazten asma dezagun, jainkoa gurekin dugula jakinik. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, eskatzen dizugu. Jauna, zuk deitu gaituzu bihotz osoaz zure erreinua zerbitza dezagun. Arantzazuko amaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jainkoa ahal guztiduna, onar ezazu egiten dizugun eskaintza hau. Eta egizu, jaunaren nekaldiko misterioak ospatzen ditugunok, geure bizitzan ere bete ditzagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunaka dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokida bai eta zuzen, nunai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu. Jangoiko ahal guzti du beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Apostoluen oinarri gainean eraiki baituzu zeure Eliza. Mundu honetan betiko izan dadin zure santutasunaren ezaugarri, eta gizon emakume guztiei erakus diezaien salbamenaren berri ona. Horregatik jauna, orain eta beti, aingeru talde guztiekin batean, bihotz guztiaz kantatzen dizugu. Santu, santu, santua, dire guztien jainko gaura. Zerulura beterik dauzka zure bizia, osana zenko bedekatuak gaudaren izenean datorrela, osana zenko Diren guztien jainkoa, eskerrak zuri, mundu honetara zure izenean etorri den Jesu Kristo zure semearengatik. Bera da gizon emakumeak salbatzen dituen hitza. Bekatariei luzatzen diezun eskua, zure pakea dakarkigun bidea. Jainko gure aita, zuregandik urrun ginelarik, berriz zuregana ekarri gaituzu, zure semearen bitartez. Bera, heriotzara eraman duzu, gu zuregana itzul gaitezen eta elkar maite dezagun. Orain beraz, Jesu Kristo ekarri digun paketzea ospatzen dugula, otoitz egiten dizugu. Santu egin zazu doain hauek zeure espiritua isuriz, zure semeak esan diguna betetzen dugunez gero. Berak, gu salbatzeko bere bizia ematerakoan mahaian zegoela, bere eskuetan ogia hartu, eta zuri eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Berdin, arratsalde hartan bertan, hartu zuen kaliza, eta zure errukiarengatik eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena.
egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Zure gurutze eta piztueraz, munduaren salbatzaile zarela, salba gaitzazu, Jesus jauna. Jainko gure jauna, zure semeak bere baitasunaren oroigarria utzi zigun, haren eriotza eta piztuera gogoratuz, berak eman zigun oparia eskaintzen dizugu, paketze osoaren oparia. Aita guzti santua, onar gaitzatzu arren, zure semearekin batean, eta eman guzu mahai honetan haren espiritua. Ken ditzala bereizten gaituzten gauza guztiak. Ezar gaitzala egiazko batasunean, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure hartzainarekin, beste hartzain guztiekin eta zure herri osoarekin. Egizu arren, zure eliza mundu honetan, batasunaren ezaugarri eta zure pakearen zerbitzari. Eta gu, Maria Virginia Jainkoaren ama duatsuarekin, Asisko Francisco santuarekin eta santu guztiekin batean, zure semearen mahai honetan bildu gaituzun bezala, ekarritzatzu gizon emakume guztiak ere, edozein herri, leinu eta hizkuntzakoak zure erreinuko mahaira. Orduan, bai, goretsiko dugu batasunaren betea eta betiereko bakea, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jaingoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeru eta zarena, santu izan begi zure izena, etor begi zure erreinua, egin begi zure naia, zerkan bezarkar lurreare, Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Eman guzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean. Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet neure bakea ematen.
Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pake, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiogu bakea elkar. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen Jaungoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak Jaunaren maiontara deituak. Gurekin egon jauna, gurekin. Kantatzen. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, ilunina. Gurekin egon, gurekin. Zertaz mintzo zineten, bihotz inun, ibili zola, bihotz inun. Ara Jerusalenen eren egun, Jesus hildela eren egun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, ilunina. Gurekin egon, Utarteko jendeak bizi dena, omen dabiltza bizi dena. Gizon zentzugabeak zein epela zuen bihotza zein epela. gurekin egon,
dagigun otoitz. Jaunak, sakramentu honen indarrez, sendo gaitzatzu egiazko sinesmenean. Fede hori hitzez eta egitez aitor dezagun nunai eta beti. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainkoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jauna